Palestinarrak hiltzen jarraitzen du Israelgo armadak nazioarteko komunitateak isilik segitzen duen bitartean. Emaitza izugarria da, 10 hildako eta 100 zauritu. Zibilak asko eta horien artean aurrak. Benetako genozidioa da Israelgo armada Gazan burutzen ari dena. Mendebaldeko potentziek Israelek bere burua babesteko duen eskubidea aipatu dute. Palestinarren koeteak gerarazteko eta 3 gazte israeldarren desagerpenari eta heriotzari erantzuteko. Horren atzean eskutatzen dira amaigabeko erasoaren aurrean ezerrez egiteko. Euskal Herria Bilduk Palestinarren aurkako zigor kolektibo amaigabe hau salatu nahi du eta irtenbide negoziatu baten beharra nabarmendu ozenki. Bada mugitzeko garaia eta benetako elkartasuna eraginkorra erakusteko Palestinako herriari. Eta Europako Parlamentuak berak ere tinko presionatu beharko luke Israelgo estatua lurralde okupatuen aurkako erasoak amaitu arte, harresia suntzitu arte eta Palestinarekin serio eta zintzo negoziatu arte.